Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure semearen ama, egin zenuen gure ama eta erregina. Egizu arren, haren otoitzak lagundurik, izan dezagula zure seme alaben zoriona zeruko erreinuan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Galaziarrei. Senideok, garaia bete zenean, bere semea biali zuen jangoikoak, emakumea gandi jaioa, legepeko egina, legepean zeudenak erostera. Guk seme ordetza argenezan, eta seme zeratelako, bere semearen espiritua biali du jangoikoak zuen bihotzetara. Abba, aita, deika ari dena. Beraz, gehiago etzera morroi, seme baizik, eta seme bazera, baita oinordeko ere, jainkoari esker. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari, lur guziak, egin alaitzu, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari jauna, kanta jaunari, lur guziak, egin alaitzu, jauna zuekin, eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusen gurutzearen oinean zeuden bere ama, amaren aizpa Kleofasen Maria eta Maria Madalena. Jesusek bere ama ikustean eta han bertan berak hain maite zuen ikaslea honela esan zion amari, Andrea, horra hor zure semea. Eta gero ikasleari, horra hor zure ama. Eta ordu ezkero, ikasleak bere etxean eukizuen Maria, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Elizak ama Virginia erregina dela, ospatzen du hain zuzen ere. Maria Virginia doatsua erregina. Errosario esaten degularik, aintzazko bosgarren misterioan kontemplatzen dugun, meditatzen dugun misterioa hain zuzen ere. Ama Virginia zerulurren erregina koroatu izan du dela. Eta batez ere pentsatu behar dugu zer adierazi nahi den titulu honekin. Ama Virginiari titulu asko ematen dizkiogu, baino bat da beste guztien iturria esateko modun, eta da Jesusen ama izan duzela, eta beraz jainkoaren ama. Eta titulu hortatik, esateko modun gaineko guztiak datozkio. Horregatik, konsideratzen badegu, Jesus errege bezala, hau esan genezake, da halako metafora bat eginez, eta baita ere berak esan zuelako, baino ez mundu hontako erregeen antzeko bat konsideratzen degulako, askozaz ere gehiago konsideratzen degulako baizik. Eta gainera bere erreinua ez da mundu hontako erreinuak bezalakoa, baizik eta maitasun eta justizia erreinua, eta baita ere, hain zuzen ere, ez dugu ikusten mundu hontako errege gehienek, behintzat, edo denek ez esateagatik, mundu hontan bestek liuratu nahi izaten dituen moduan bere indarra erakutsiz, bere aberastasuna adieraziz, bere beste engainetik egotea
nola baitere gauzatuz, baizik eta ikusten dugu humiltasunez, maitasunez, gurutzean arantzazko koroa buruan duela ikusten dugu gure erregea, eta errege horren araberakoa dugu bere ama, hain zuzen ere, baita ere, Maria erregina modu hortan ikusi behar dugu, humiltasunez, maitasunez, gertutasunez. Ez mundu hontako mentalidadean, baizik eta Jesusek evangelioan erakutsi nahi izan digun mentalidadean baizik. Karguak ez direla besteen gainetikan sentitzeko pertsona, ez direla besteak hankazpian hartzeko, baizik eta besteen zerbitzurako ibili behar ditugula karguak, eta berak ematen digu horren ejemplurik handiena. Bere azken afarian apostoluen aurrean makurtu eta banan-bana hankak garbitzean erakusten digu Jesusek benetako errege batek nola jokatu behar duen. Egondu dira, historian zehar oso gutxi, egia da oso gutxi direla, baina errege santu gutxi batzuk, gehienak esan genezake, beste, bentsate, kanonizatuak ez dira izan du. Eta errege santu gutxi horietan fijatzen balin bagera pixkoak, esate baterako datorren astean ospatuko dugu San Luis Frantziako erregea, ohartuko gera saiatu izan du direla Jesus hortan imitatzen, humiltasun hortan, besteak zerbitzatzeko borondate hortan, justizia bilatzeko borondatean, eta gaurkoan Mariari gure begirada zuzentzen diogunean modu hortan ikusi behar dugu, gure eredu bezala hortan ere. Alde batetik, bere festa hau ospatzen dugu, bera zeruan erregina bezala dagoela aitortuz eta ospatuz eta horrekin poztuz, eta bestetik bere laguntza baita ere eskatuz. Jakinek erregi gertuko erregina badela, maite gaituena gure ama sentitzen dena. Eskatzen diogu bada, ama Virginia erreginari gu zaindu gaitzala gure alde egin dezala. Ama maite Maria, egi gozu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Maria Virginia doatsuaren oroipena ospatzean gure emaitzak dakarzkizugu jauna, arren eskatzen dizugu lagun diezagula, gurutzean bere burua opari garbi eskaini zizun zure seme gizoneginak. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida bai eta zu gorestea, egoki eta zuzen zuri biziaren eta alaitasunaren iturri zaren aita guzti santu horri eskerrak ematea. Zuk historiaren azken aldi honetan agertu nahi izan diguzu, aspaldiko mendeetatik ezkutuan zegoen misterioa. Honela mundu guztiak berriro bizia lortu eta itxaropena eskura zezan. Adam berria den Kristogan eta Eba berria den Mariagan zure elizaren misterioa ageri da. Gizadi berrerosiaren lehen fruitua, doai harrigarri honi esker, izadi osoak, Espiritu Santuak indarturik, betiko pazkorako bidea hartzen du berriro. Horregatik guk, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu, aho batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana, zeru goienetan bede inkatua, jaunaren izenean
datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizarturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoren Ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiuz. Zeruta sakramentu harturi jauna apalik eskatzen dizugu Maria Virginia doatsuaren oroipena ospatzen degunok, irits dezagula betiko jai otorduan maikire izatea.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, berinka zeitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Aingeru batek Mariari dio graziaz betea, jangoikoaren semeari emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu.